Kaixo, arratsalde on denoi. Maider, zein da Isileku elkartearen helburu nagusia eta ze ekintza antolatzen dituzue? Bueno, pixkat Isilekuk izenak dion bezala eskaini nahi ditu isiltasunerako esperientziak edo introspekzio bide ezberdinak tanteatzeko aukerak, ez? Hola gizarteari osotasunean eta pertsona bakoitzak bere zitasunetik agian errezago konektatuko du esperientzia batzuekin edo besteekin, eta orduan esperientzi oso desberdinak antolatzen ditugu pixka bat aholantzeko. Adibide batera, ostegunero, atxaldeko 7:00 leku isila deitzen diogun isiltasun esperientzia bat eskaintzen da Gasteizko atarian. Gitatutako meditazio, musika eta isiltasun proposamen bat da. Baina, horretaz aparte, beste hainbat proposamenten egiten dira, isiltasun melodiak, non musika erabiltzen dan, barrurako bidai horretako sarbide bezala, edo gaueko ibilaldiak deitzen dioguna, eta hauetan, ez eguneko natur txokoetatik isiltasunean gidatzen dian, ibilaldi motx batzuk proposatzen ditugu, baso bainuak, familia eta aurrei zuzendutako saiok ere yoga familiana adibidez. Eta horietatik aparte, urtean 3-4 aldiz edo, 21 eguneko bidaiak deitzen ditugunak ere eskaintzen ditugu. Ez dira ohizko bidaiak, baizik barne bidaia bat, eta bakoitzaren egunerokotasunean bere etxetik, mugikorretik bidaltzen dian proposamen batzuekin, gidatzen dian bidai batzuk dira. Eta gero urtean hainbat alditan baita ere, astebukoeratako topaketak ere antolatzen dira, ez? Hauek, esperientzi nahiko berria dira guretzat, baina Lintxen landetan badegu isil deitzen diogun landa etxe bat, baso eta ozeanoz inguratutako oso paraje eder batean, eta asteburutako tailerrak ere antolatzen ditugu. Baina, guzti honi buruz informazio gehiago nahiko balu, nahikoa zenute, irubebikoitz.isileku.org webgunean, mandaukazu informazio guztia. Eta pentsatzen dugu, Maider, gerota gehiago dela, isiltasun horren bila dabilen jendea, isiltasun hori bizi nahi duen jendea, ze onura ekartzen dio isiltasunak zuen gana gerturatzen den pertsona horri? Guretzat, isiltasuna eta ez dakit introspekzio bat, behar organiko bat da, arnastea eta jatea bezala, Orduan, guztiz beharrezko iruditzen zaigun zerbait da, konektatzen gaitu geanarekin, beste adanarekin, eta nolabait, ikusi ezakogu pixka bat, inguratzen gaitun guztiarekin, benetan, daukagun lotura, baina beste planu sakonago batean, Orduan, hori dena aportatu izeguke isiltasunak. Eta ze profiletako jendea hurbiltzen da zuen gana? Esan dugu bezala oso behar basiko eruditzen zaigu, baina nola bizigean gizarteak oso desaten dituta daukan behar badan, oso jende ezberdina gertuatzen zaigu egia esan denetatik jende helduagoa, baina gazteak eta familiak ere, bai. Eta, egia da baita ere, iristen den jendearen zati bat baita ere, zarata desoreka horrek, igual gaindituta ere iristen dala, gaixotasun zantzuekin, edabilena, edo krisi garaia morgiluta dagona, zeren, azkenan, komentatu ez pixko bat, gure beharrak zaintzeak, gaixotu egin gaitzak, Baina orokorrean oso jende desberdina gerturatzen zaigu. Maider, eta hor, badago, poblazioaren zati bat, oso deserosoa egiten zaiona isiltasuna, edo gezki pasatzen duela isiltasunarekin. Zer esango zenioke? Esango nioke isiltasuna, introspekzioa, barrua begiratzea ez, gure oinarrizko behar badala, Eta, horrek beldurra ematen badigu, pentsa zein deskonektatuta gauden gure oinarrizko beharretatik agian, Eta nik, esperimentatzea animatuko nuke, Era eroso batean, pausotxo batzuk ematea, eta proposamenak oso anitzak eta desberdina dira, eta abia puntu simple eta erreix batetik abiatzeko, badegu naturarekin kontaktua, musika, gorputzaren konstientea, bakoitza, az daiteke gertuen sentitzen duenetik, ez da? Eta isiltasun horren bila gero eta jende gehiago balima dabil, nola baloratzen duzu zuek hori?
bueno, gizarteren ispilu bezala, ez? Eta nik uste gerozta gehiago demandatuko dan zerbait, nola eta, bueno, gizartea gerozta azkarrago doa, geroz eta, ez dakit, behar oso konkretu batzutan, ansietatea handia jartzen duen gizarte bateragoaz, eta bueno, pixkanaka espero dut hor giratzeko garaiare etorriko dela, eta bueno, isiltasunaren proposamena hor dago atarako ere, ez? Maider, gogorarazi egingo dugu, ez da? Ongi entzun baldin badut, 3ubikoitza.isileku.org webgunean izango genukela informazio gehiago. Eskerrik asko benetan Maider Usabiaga gurekin izateagatik eta elkarte honen berri emateagatik. Zuei, arratsaldean da ongi izan. Ongi izan.